Orain bai, egunon guztioi, ongi etorriak kontzertu honetara, soinua eta elektronika kontzertura. Gaurko eguna pizkat berezia da, hemen zaudetelako eta izango duzuelako aukera musika zuzenean entzuteko eta hori ez da egunero egiten duzuen gauza bat. Hasi baino lehen, eskatzen nahi dizuet mesedez behar dugula isiltasuna eta kontzentrazioa, guztiok kontzertuaz disfrutatu ahal izateko. Ziur nago gainera oso interesgarria izango dela zuentzat kontzertua eta ikusiko eta ikasiko ditugun gauzak zuentzako berriak izango dira batzuk eta beste batzuk ez, baina bueno, disfrutatera gatoz, beraz, mesedez, isiltasuna, bai? Hasiko gara. Gaurko saioan, soinua ezagutzeko elektronika nola erabili dezakegun azalduko dugu, eta askotariko gailu elektronikoekin esperimentatzeaz gain, musika nola egiten den ikusiko dugu. Batik bat, musika arteaz hitz egingo dugu, baina beste disiplina zientifiko batzuekin, hala nola matematikarekin eta natura zientziarekin. Zer erlazio duen ere aztertuko dugu. Gaur egun, hainbat tresna elektroniko ditugu eskura, musikarentzat ez ezik gu guztiontzat ere oso erabilgarri izan daitezkenak. Hemen, auditorioan, hainbat tresna elektroniko instalatu ditugu, publikoa inguratuz, kokatu ditugu 4 bozgorailu, nahasketa maila dugu ere, mikrofonoak, sintetizadoreak, teklatu elektronikoa, ordenagailua handik, tableta eta mugikorra. Musikarako softwarea erabiliko dugu, gu guztion eskura dagoen eta doako bertsioak dituen softwarea. Adibidez, Audacity programa, Live, Launchpad edo Music programa. Elektronikak eta programa horiek soinuarekin lan egiteko aukera emango digute arlo hauetan. Adibidez, grabaketan, abiapuntutzat oinarrizko elementu bat hartuko dugu, mikrofonoa grabatzeko. Gero analizia, soinuaren ezaugarriez jabetzeko aukera emango digu. Prozesaketa, plastilina balitz bezala soinua aldatzeko eta moldatzeko aukera emango digu. Erreprodukzioa, soinuaren tresna pertsonalen edo profesionalen bidez, eta edapena, auditorium honetako soinu sistema kuadrafonikoen bidez. Honetarako lehenengo soinua zer den jakin behar dugu, tresna elektronikoak erabiltzen ikasten hasteko. Nola adierazten den soinua, nola neurtzen den, zer unitate erabiltzen diren. Hobeto ulertu ahal izateko bi ikuspegietatik aztertuko dugu, zientziatik eta artetik. Ez daude elkarri kontrajarrita edo banatuta lan bateratua egingo dute. Bai? Beraz, hasiko gara. Akustika badakizu zer den? Ez du. Akustika soinua aztertzen duen zientzia da, baina hori baino askoz gehiago ere bada. Akustikaren barnean hainbat espezialitate daude. Akustika fisikoa, zientzialariek soinu fenomenoa aztertzen dute, adibidez matematikariek, fisikoek edo ingeniariek. Gero daukagu akustika fisiologikoa, entzumen sistema aztertzea da, hau da, nola funtzionatzen duen ikertzea, eta hori norek egiten dute, medikuek, eta belarria aztertzea, medikuek. Eta psikoakustika, soinua hautemateko modua aztertzen dute, adibidez psikologoak. Eta azkenik akustika musikala. Datu zientifiko guztiak arteari aplikatuta daude, eta horren bidez aztertzen ditugu. Musikalanak sortzea edo jotzen dituzten musikariek, musikatresnaen egileak, soinuaren ingeniariak, eta bai. Soinuaren ezaugarri funtsezkoak 3 dira, eta termino zientifiko eta musikalak erabiliko ditugu. Lehenengoa daukagu frekuentzia edo altuera, bigarrena intentsitatea edo dinamika, eta hirugarrena espektro harmonikoa edo timbrea. Hasiko gara ezaugarri hauek aztertzen, beraz lehenengoarekin hasiko gara frekuentzia edo altuera. Soinu bat altua edo baxua den esango digu. Zientzialariek frekuentziaren harira soinuaren frekuentziaz hitz egiten dute eta hertz unitatea erabiltzen dute hau neurtzeko. Gizakiok, giza entzumenak 20 hertziotik hasi eta 20.000 hertzetara arteko soinua entzun dezakegu. 18 eta urtetik eta 25-era entzumena ondo zaintzen badugu, entzun dezakegu gehiago helduak garenean baino. Orain entzungo dugu adibide bat, generator aplikazioarekin entzungo dugu, eta 20 hertziotik
20.000 hertzera entzungo dugu, ea noraino entzuten duzuen soinua. Hau ja zaila entzuteko, ezta? Nik hau ja ez dut entzuten, eta ez nahi zain heldu. Bueno, hala ere, badaude, zeinbat frekuentzia, zein gizakiak ezin ditugunak entzun. Adibidez, infrasoinuak, 20 hertzetik beherako frekuentziak dira. Oso frekuentzia basuak erabiltzen dituzte lurrikariek, adibidez. Edo baleek eta elefanteek oso frekuentzia basuko soinuak egiten dituzte ere, eta guk ezin ditugu entzun. Eta beste alde batetik, ditugu ultrasoinuak ere, 20.000 hertzetik gorako frekuentziak direnak. Adibidez, intsektuek entzuna dituzte, edo txakurrentzako ziribitu bereziak, edo saguzarrek ere 50.000 hertzeko frekuentziak entzuten dituzte, izurdeek ere, eta gailu elektronikoetan adibidez, itsasoan dauden oztopoak hautemateko, itsasontzi eta itsaspekoek izan ohi dituzten soinuak, audionaldi eta lesioen kasuan ere egiten diren ekografiak, soinu horiek gu ezin ditugu entzun. Bueno, frekuentzia eta altuerari buruz hitz egiten, musikarien kasuan, soinuaren altuera zehazten dute. Nota musikalen bidez, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, eta bemolak eta sustenituak erabiltzen. Oraingoan beste adibide bat entzungo dugu, Alejandrak egingo digu adibidea, eta Alejandrak erabiliko ditu perkusioko instrumentuak, eta hasiko da soinu basuenetarikoetatik soinu altuenetara. Altueretatik intentsitatera edo dinamikara sartu egingo dugu. Soinu bat ozena edo ahula den esaten digun ezaugarria da, indar
altua edo leuna den esango diguna. Intentsitateari buruz hitz egiten, zientzialariek diote soinuaren intentsitatea edo volumena soinu uhinaren amplitudearen mende dagoela. Ingeniariek eta soinu teknikariek bat edo dezibel unitateak erabiltzen dituzte, eta soinu teknikariek izango digu aretoan 1000 bateko soinu potentzia duen amplifikazioa daukagula esan eta. Bi mutur hauen artean taula bat zehaztu daiteke. 0 dezibel entzumenaren atalastea, erabateko isiltasuna izango litzateke, adibidez basamortuan, hor ikusi dezakegu egiten ari garen taula. Eta 140 dezibel minaren atalastea kalte egiten dio entzumenari, adibidez hegazkin bat aireatzeko unean. Hor ikusi dezakegu, 0-tik 140 dezibeletara, dugu basamortua, izango litzateke, gero adibidez erlojuaren tik-tak, oso dezibel gutxi ditu, edo landareak, edo etxeko makinak, eta azkena, hegazkina ateratzen denean. Musikariek intentsitatea hitz egiteko partituretan italerazko terminoak erabiltzen dituzte, askotan, pianissimo, mezzoforte, fortissimo, eta dinamikaz ere hitz egiten dute. Hotz intentsitateak denboran zehar duen bilakaeraz. Crescendo, decrescendo, diminuendo, eta bar. Oraingoan, adibidea entzungo dugu ere, eta Alejandrak ere entzungo dugu adibide hau, bongoarekin, pianissimotik, fortissimora egingo du crescendo bat, eta bukatzeko tantanean golpe bat. Aztertu ditugu frekuentzia eta altuera, intentsitatea eta dinamika, eta azkenengo ezaugarria, zaigu, espektro harmonikoa edo timbrea. Altuera eta intentsitate bereko soinuak bereizteko aukera emango digun soinuaren ezaugarria, da hau. Espektro harmonikoaz hitz egiten, zientzialariek hitz egiten dute espektro harmonikoaz. Ingeniariek soinua ekualizatu egiten dute aldatzeko. Hori ulertzeko, kanpain soinu bat sortuko du orain. Lehenengo instrumentuak entzungo ditugu eta gero hortik sortuko dugu guk kanpainaren soinua. Hori izango litzateke instrumentua, ezta? Eta orain, hortik Alfonsok sortuko du kanpainaren soinua. Soinuaren ondak ikusiko ditugu, bere harmonikoekin, harmoniko bakoitzak onda desberdinak izango ditu, eta hortik sortuko dugu kanpai soinua harmoniko desberdinak gehitzen. Ditugunean harmoniko guztiak, geroz eta harmoniko gehiago gehitu, geroz eta kanpaiaren soinua hobeto bereiz dezakegu. Musikariek eta musikari ez direnek soinuaren koloreaz hitz egiten dugu. Hori definitzeko hainbat adjektibo pertsonal erabiltzen ditugu. Adibidez, soinua izan daiteke distiratsua, iluna, motela, bizia, gardena. Eta soinuaren ezaugarriak zientzialari eta musikarien ikuspuntutik ikusi eta aztertu ondoren, konposizio elektroakustikora egingo dugu salto.
Orain, konposizio bat entzungo dugu, musikari baten eta zientzialari baten arteko lankidetzaren adibide den musika lan mota bat. Lankidetza horrek, bien arteko bat egite horrek, musika elektroakustikoa deritzona sorrarazi zuen aurreko mendean. Teknologia elektronikoa aldatu egin zuen musika konposatzeko modua, bai eta musika jotzeko eta edatzeko modua ere. Jonathan Harvey, musikagile ingelesaren musika lan bat da, orain entzungo duguna, mortuos, plangos, vivos, boko, deitzen dena, ordenagailuz prozesatutako soinuetatik egina. Konpositoreak honako pauso hauek eman zituen, soinu ingeniari baten laguntzarekin. Eta ibilbide horretan, artea eta zientzia nahaztu egiten dira musika lan bat sortzeko. Lehenengo, soinu jakin batzuk grabatu zituen, gure inguruan entzun ditzakegun soinu batzuk, kasu honetan, musikagileak 2 soinu grabatu zituen. Alde batetik, Winchester katedraleko kanpaina, 1800 kiloko kanpai izugarria da, eta handik zerbait kilometrotara entzun daiteke ateratzen duen soinua. Beraz, alde batetik hartu zuen Winchester katedraleko kanpaiaren soinua, eta bestetik bere semearen ahotsa. Garai hartan, katedraleko abesbatzan abesten zuen bere semea, eta bere aurraren ahotsa grabatu zuen. Aurrak latinezko testu bat abesten du, kanpaiaren gainazalean eskribatuta dagoen testu bat. Beraz, grabatutako 2 soinu horrekin gero prozesatu eta aldatu egin zituen, ordenagailua erabiliz. Programa informatiko batek soinua moldatzen ditu, plastilina moldatuko balitz bezala. Eta 3. pausua lortutako soinu berri horiekin harmoniak konposatu zituen, kanpai eta ahots soinu haietatik lortutako soinu koloreak nahasiz. Soinua denboran eta espazioan antolatzen du. Eta azkenengo pausua publikoa inguratzen duen bozgoiaruen bidez zabaldu zuen musikalana. Musikariak berak dio inguruan ditugun normak, kanpaiaren normak direla, imaginatu dezakegula, eta aurraren ahotsa kanpaiaren inguruan egan imagina dezakegula. Hau da, guretzat, hau da kanpaia eta gu kanpaiaren barruan gaude. Bai? Gaur egungo teknologiak zenbat bozgoiaruen bidez soinua espazioan kokatzeko eta mugitzeko aukera ematen digu, hau da, soinua 3 dimentsioetan ezar dezakegu espazioetan. Orain eskatuko dizuet, begiak ixtea, musika hau entzuteko, eta imaginatu behar duzue, kanpaiaren barruan gaudela, bai? Eta erantzuten duzuen, alde batetik kanpaiaren soinua eta bestetik aurraren ahotsa.
ikusi dezakegu nola has gaitezen soinuarekin esperimentatzen. Etxean edo gelan eman ditzakegun pauso erraz batzuk proposatzen dizkizuegu. Soinuaren grabaketa egiteko guztiok egin dugu inoiz promoen bilduma bat, edo mineralaren zuhaitz hostoena, edo guztiok ditugu argazkiak eta bideoak sakelako telefonoan. Soilik soinuaren bilduma egiteko proposamena egin nahi dizuegu orain. Gure haurtzaroko soinuak ekar ditzakegu gora eta beroiek berreskuratzen ahalegindu gaitezke. Edo soinu material berriak lor ditzakegu ere. Bilduma egiten hasteko soinu interesgarriak bilatzen eta horiek grabatzeko ahalegina egiten has gaitezke. Gure egunerokoan soinu errealitate interesgarriak aurkituko ditugu. Soilik adi jarri eta entzun egin behar ditugu. Esate baterako naturako soinuak, itsasoko olatuak, ibaietako uraren soinua, uda garaiko ekaitza bat, haizeak mugitzen dituen hostoen zarata, txoriak, animaliak. Lasaitasuna eta isiltasuna behiatzen ditugunean soinu lilogarriak aurkitzen ditugu. Munduan barrena eginez, ekin diezaiogun bidai berri bat, soinua paisaia berriak bilatuz. Adibidez ditugu inguruan ditugun soinuak, gure ahotsa, etxean, kalean, mendi inguruan, ateratzen diren soinuak. Gero ditugu soinu landuagoak, gerora amplifikatu egiten direnak, presentzia handiagoa emateko. Hemen dugu lehenengo etxeko giroko soinua, adibidez. Edo Amsterdameko kale baten soinua. Edo Zimbauen gau bat. Edo itsasoan dauden baleen soinua. Hauek izango ziren gure inguruan ditugun soinuak, baino pizka bat landuagoak, eta
alde batetik ditugu sede musikala hartuko dituen soinuak. Perkusioan adibide asko ditugu, mundu Afrikar eta Latinoan naiz Asian aurki ditzakegun kultura batzuen musika aberastasuna aztertuko dugu orain gaur. Alejandrak joko digu instrumentu desberdinekin soinuak, hasiko da latigoarekin. Latigoa, gero entzuko dugu kabasa, gero euritako tresna, uriaren soinua duguri, gero ekaitza, tormenta ditzena. Ondoren triangelua, hau ezagun metalikoa da. Gero bongoak. Ondoren shakerra. Ere ditugu tomsak. Eta amaitzeko gongs. Orain tresna elektronikoetara egingo dugu salto. Sintetizadorea musika mota guztietako kontzertuetan, telebistan, bideoetan, diskoetan eta barretan entzun dezakegu. Musika tresna akustikoen eta zarata mota guztien imitatzaile izugarria da. Soinu berriak sortzeko, guztiok eskura dugun beste aukera bat ordenagailua da. Guztiok daukagu ordenagailu bat. Tresna elektroniko horien ezaugarri esanguratuenetako soinu berriak sortzeko ematen duten aukera da. Fabrikatzaileak proposatzen dizkigun soinuen aukeretatik harago jo dezakegu, soinuak aldatu eta berriak sor ditzakegu eta ondoren prozesatu egin ditzakegu. Instrumentu berdinarekin soinu asko imitatu ditzakegu. Eta ez dugu behar hamaikazian instrumentu. Interneten argazkiak partekatzen ditugu WhatsApp eta Instagramen bidez. Soinu berriak ere aurki ditzakegu interneten eta beste bildumazale batzuekin parteka ditzakegu. Espezializatuko webguneak daude horretarako. Behin jakin da nola egin soinuaren bilaketa eta
presaketa soinuaren esperimentaziora egingo dugu salto. Sorkuntza prozesu bat hainbat modutara landu daiteke. Funtsezkoena proba egitea eta esperimentatzea da. Ordenagailu, tablet edo mugikorrarekin egin dezakegu eta horretarako programa asko daude. Orain bi adibide ikusiko ditugu, bi programa desberdinekin. Lehenengoko adibidea, Music programarekin askotariko soinu elementuak sor ditzakegu. Ikusten dugu hor, zirkunferentzia eta karratua eta triangelua hiru timbre desberdin dituzte. Hor dugu, zirkunferentzia, karratua eta triangelua. Eta bakoitzak timbre desberdin bat dauka. Eta hitzen, esperimentatzen, jolasten, sortu dezakegu musika desberdina. Errebotatzen dutenean, beraien artean edo beheko mailan, soinua desberdina da. Ja sortutako adibideak dira eta berdina. Forma bakoitza bere soinua dauka eta mugimenduaren edo errebotatzen dutenean soinua desberdina da. Eta beste alde batetik daukagu Launchpad programa landuagoa da, erritmo eredu sinpleak eta aurrez fabrikatutako soinuak dituena. Jada definituta dauden musika estiloak, erritmo herrikoiak, adibidez pop, dubstep, techno edo house musika. Entzungo dugu adibidea. Zagarri desberdinak aukeratzen, musika desberdina sortu dezakegu.
beraz, festa batean edo lagunekin DJ moduan aritu nahi bat duzue, desagatu dezakezue programa, eta ez duzue DJ-a. Bueno, amaitzeko orain, musikalan bat, entzumo dugu, hemen aurrean, Alejandrak eta Alfonso joko dute, eta alde batetik musika tresna akustikoak erabiliko ditugu, eta beste aldetik elektronika.
Espero dugu zuen gustukoa izatea, eta soinuaren eta elektronikaren inguruan zuek ere gehiago jakitea. Mentziones orain irakasle irakasleei edo pertsonei ezartako guztien batera eta politika